Eta horren ateratzen zan dirua edo... Zein nintzen zan? Frontoin zaldegan ugatzen zan nien, eiben ugatzen zan nien, nehetako. Enpresaiko ortezko garritxia zen bat, frontoin iztien da, zein da, bitu ezako ebentako. Dio urte gartzen duan, eh? Ni horretan, kontra eiben ugatzen amain, minti besta pasau, gobran joan. Tokera jorteta, borturo, lau, ero, entrai, eh? Eta 2000 pestak ganera beste ordaindu beharko esan, ezta? Hogetaren aldekoa. Eurek egin zuen, da hogeta egin lagunek ero oitek ero bat amatek egin ikutatzen. Eta galdu zein irabazi, berdin gobertatzen duen? Ba, entradi bitu ezako behin dago, nik hande balde. Da, eiberen negetako, da, hande balde. Da, zalde beren jorten duen nien, entradi bizitzen dago. Dino dezente atalazen duen orduan. Ose, duen be, zalde beno jodete jatu eta orduan marika bizue, nahunikuen, gana beru eta guazen txarrezek eta zerak eta atoi jatu eta zera zer, dan apuzuan genti, dan edi, te jatu orduan eta jo nota eta jatu eta dan apuntu bintu. Grazia, diputa zinuek jaman bestu zuen, besta, edazen, nintzen pago biar.